tipitopa, korrika. Hau palesoko gaztia, venga, aurrera. Tipitopa, korrika. Sí, mira, dale mi mucha mierda. Tipitapa, Korrika. tipitapa, Korrika. tipitapa. Euskaraz. Leson, ere, Euskaraz. tipitopa. Korrika. Korrika. Tipitopa, korrika. Bueno, azken txaupa baditzen zaigu, plazara iristeko. Guazen gaztia. Tipitapa, korrika. Tipitopa. Hau da, bere esamoldeetan, esaera herrikoietan eta errealitatea izendatzeko moduetan, mendeetako esperientzia partekatuak aurkitzen baitira. Ez dugu ahaztu behar, hizkuntza gure pentsamendua moldatzen duen tresna da. Horrekin, ideiak antolatzen ditugu, gauzak ikusteko modu berezi bat ikusten dugu. Sentitzen dugunari zentzua ematen diogu gure emozioak azaltzerakoan, eta besteekin ditugun harremanak eraikitzen ditugu. Ez alderantziz. Hitz egiten dugunean, informazioa transmititzeaz gain, norbaren kontatzen ari gara. Gure pentsaera, historia, emozioak eta mundua ulertzeko modua transmititzen ari garelako. Horregatik esan ohi da gure hizkuntza geu garela. Horregatik guztiak, gure hizkuntza zaindu eta balioan jartzean, geure burua zaintzen ari gera eta zaintzak norberaren gandik. Gugandik hasi behar du. Euskara errespetuz erabiltzen dugunean, ikasten eta transmititzen dugunean, gure historia eta nortasuna babesten ari gera.